Eguerdion, eta eskerrik asko, Baixaleren prentsaurreko honetara etortzeagatik. Eta prentsaurrekoa hasi aurretik, aurkeztuko ditut ere hemen mailaren inguruan gaudenak. Eta hemen pañelu txuriekin ager diren guztiak dira, gure Etxarriko presoen senideak. Hemen mailaren ezkerrean ere badaukagu Jose Ignacio Bakaikoa, Etxarriko alkatea. Eta hemen atzekaldean ere, Aier, Zamaia eta ni neu, Etxarriko sarekideen izenen. Aurkezpen hau egin ondoren, aipatzea zer den sare, eta sare sentsibilitate ezberdineko pertsona ezberdinen artean osatutako herritarren sare bat gara. Euskal Herriak bizi duen gatazkanen muinera joz, iraganeko zein gaurko bere ondorioi konponbide bat eman nahi dien sarea, pertsona ororen giza eskubideak errespetatuz eta bermatuz. Giza eskubide guztiak alde dauden pertsona guztiak biltzeko bokazioa duen sarea gara, eta horretarako, preso, ieslari eta deportatu zein bere inguru hurbila berne bildu nahi ditugu. Guztien etxeratzea albideratuko duen sare herritar bat egunduz. Norbanakoen konpromezutik abiatuta, eragile ezberdinen aktibazioa lortu nahi duen sarea gara, Etxarriko, Sakanako eta oroar Euskal Herriko bizitza sozial zabalaren elkarlana bilatuz eta bultzatuz. Norberaren aukera, errealitate eta eremutik abiatuta, pertsona bakoitzaren ekarpena hauspotu eta sustatu nahi duen sarea gara. Guztion artean lortu dezakegulako. Zertan egingo duen lan sarek? Euskal preso, ieslari eta deportatuei legez dagozkien eskubideak berrezartzeko helburuarekin egingo du lan sarek. Garai berri horretan, presoen urruntzea ahalbidetzen duen sakabenak eta politikarekin amaitu eta presoentzat ez ezik euren ingurune hurbilarentzat ere sufrimendua dakarten neurriekin bukatu beharra dagoela. Pausua gauzatzea, ezinbestekoa izanen da euskal jendartea osatzen dugun guztion arteko zatiketa gainditzeko batetik, eta giza eskubide guztien errespetua bermatzeko bestetik, eta euskal gizarteak bizi duen gatazkari benetako konponbide bat emateko azkenik. Norantza horretan egingo dugu lan sarekidea. Gure herrian eta oroar Sakanan euskal preso, ieslari eta deportatuen eskubideen aldeko dinamika bat aurrera eramanez, eta hauek pairatzen dituzten eskubide urraketa horiekin amaitzeko, Sakandarron konpromisoak bilduz. 3 urrats ezberdinetan. Lehenengo urratsak, Sakanan dugun errealitatetik abiatuta, sakabanak eta politikaren ondorioak bilduko dituen Urruti versus Gertu dokumentala aurkeztuko dugu. Dokumentalaren estreinaldia urtarrilaren 3an, larunbata, arratsaldeko 7etan Etxarreganazko kulturetxean izanen da. Hurrengo egunetan, Sakanako herrietan ere eskainiko da. Momentuz lotuak gauden estreinaldiak hauek dira. Urtarrilaren 4ean Lakuntzan, urtarrilaren 8ean Arbizun, eta urtarrilaren 9ean Irurtzunen, Bakaikun, Urdianen eta Olaztin. Datuak, pasarteak, sentimenduak, bizipenak, baina batez ere, esperantzaz beteriko dokumental bat izan nahi du aurkezten dugun Urruti versus Gertu lan honek. Senideen testigantza, sakabenak eta politikaren salaketa, eta azken batean euskal preso politikoen eskubideen aldeko aldarrikapena. Eta, orain, dokumentalaren trailer bat ikusi ahalko du. Por tanto, si esas personas están separadas y quieren hacerlo, creo que les hacemos un gran favor y por eso creo que la política de dispersión que vamos a seguir manteniendo. Koldo Barandaia naiz, eta Oian Barandaian aneien naiz. Ni Olatz naiz, Jon Gurutz Maizaren iloba. Nagore naiz, Asier Karreran eskalaguna. Maria Ángeles García Andia. Fermin Jurko naiz, Odeien aita. Uste dut bederatzireun edo, ez nago sozioa, bederatzireun edo 1000 edo hortik, ze azkenean 12 ordu dira. 550 inguru. 640, 650 kilometro eta dago hemendik. 600 kilometro. Kontu! Gehiena pentsatzena da istriputen. Ematen du bildur asko posfaten dienien eta hilenoiz bueltatzen. Nahi mitzet, aliatu egirti Palentzia, niok tenso. Eta gero istripu bat eitzen degenien, o kesea, Ongi inauta duzun, oztrezun zati. Han beste kasoa edie pasatzen, istripu beketola.
kontatu zidan nolakoak ziren espetxeko baldintzak eta iruditu zitzaidan oso gogorrak zirela. Baten die hautzeina, bakarri jateko 40 minuta, kristal artean. Osa, ezin dizola eman jatekoik, ezin dizola eman kutunik, ezin dizola eman bestarkada bat. Eta nahiko hotza, lekua hotza da, lekua zikina dago. 5 minuto obian dugu jantziela, da izek ez hori dut izartzen. Mile galdera momentu txiki betien. Azken finean, asteburu osoa etxetik kanpo, 40 minuturako. Dispertsioak guregan dauken eragina alde batetik ekonomikoa da, totalmente. Una putada. Gogorra egiten da. Ongi pensatuta sobre, ongi pensatuta da hori, zigorra fuertio izateko. Sufrimentu bat, psikologikoki, palo bat, fizikoki eta ekonomikoki nola ez esan. Dispersioa jakatzeko akordioa joan berko zan, no? Gutxienez, ni nahi dut nire zenide etxian izan. Ez gerturatu. Nahi dut etxian izan. Baina nola ala lortu behar dugu presionatzea, bai Estadua, Espainola eta bai hemengo parlamentua. Europan firmetuta, sinetuta dakabie, presuek aldame behen tokik ikertuna joan berdila. Ez ahaztu, presoak hor daudela. Hori lortu behar dugu, dispersioakin bukatzea. Gainera, abenduaren 20tik aurrera, dispertsioaren aurpegiak, sakabanak eta politika zera egiten duenaz, izenburupean erakusketa bat aurkeztuko dugu. Etxarrin hasiera batean eta sakaran ondorengo egunetan. Jarraian, erakusketaren espota ere ikusi ahalko du. Aipatu dugun lehenengo
urrats honen helburua beraz, dispertsioaren kontakizuna egitea izango litzateke, beti ere sakanako errealitatetik abiatuta. Eta kontaketa hori egiteko, aipatu dugun moduan, urruti versus gertu dokumentala, eta dispertsioaren aurpegiak sakabanaketa politikak eragiten duenaz erakusketa izango lirateke. Eta puntu honetan, sarekideok bereziki eskertu nahiko genuke senidek egindako lan eta alegina, euren bizipenak, euren sentimenak kamararen aurrean biluztu izanagatik. Bigarren urratsean, konpromisoak. Momentu honetan, herriko eragile eta norbanakoekin harremanetan gaude konpromiso zerrenda bat adosteko. Eragile eta norbanakoek hartuko dituzten konpromiso zerrenda osatu eta haiekin konpartituko dugu. Hirugarren urratsean, konpromisoak bete. Konpromisoak jaso. Eragile eta norbanako ezberdinek dispertsioaren aurka eta euskal preso, ieslari eta deportatuen eskubideen alde konpromisoak eman eta jasotzeko urratsa. Bukatzeko, sakana mailako ekimena azaldu ondoren, urtarrilaren 10ean Bilbon eginen den manifestazioaren berri ere eman nahi diogu sakanako jendarteari. Urtarrilaren 10ean Bilbon, nau Euskal Herrira mobilizazio erraldoia antolatu du sarek, eta hain zuzen ere horixe aldarrikatzera goaz. Nahikoa dela, dispertsioarekin orain bukatu beharra dagoela, urgentea delako, beharrezkoa. Euskal presoak Euskal Herrian egon behar direlako, guztion artean lortu dezakegulako. Beraz, sakanako herrietatik Bilbora joateko autobusak antolatzeko deialdia luzatu nahi diogu sakandarrei. Zenbait herritan dagoeneko txartelak salgai dira. Urtarrilearen 10ean sakandarrok ezinbesteko zita daukagu Bilbon. Euskal presoak Euskal Herrira orain.